zailtasunik egon etzen alor bakarra izan zela alor emozionala eta ilusioa. Gogoratzerakoan da zerbait ni emozionatu egiten nauena, ze gorko ikuspegitik Neronek ere ezin dut ulertu oso ondo nola izan ginen denok eta hain kapaz, hain eskuzabal jokatzeko. Eta hala ere, jendea, en fin, zijoan ilusioa bere bizitzako guztia bertan ematera.